Asteburu honetan beste jardunaldi bat izan dugu TKE Ligan. Lehenik kokatzeko gauzak ostiralean zainazio egunean Euskadiko txapeldeta jolastu egin zen, hantxe zarauztarrek ez ziren egon, eraiek ezetz esan zutelako, igandean, bai larun batean eta bai igandean beste bi estropadak zituztelako. Ostiralean, azkenean Kaiku irabazi zuen, Onjarribiko uretan, Euskadiko txapelketan, eta TKE Ligan sartuta, larun batean Zumaia izan genuen lehenengo geldialdia, eta geldialdi horretan, azkenean bertan bera gelditu egin zen, baita ekaitza, euria eta txingorra izan genuelako. Arratsaldeko 7:00 hasi, bai lehenengo txanda, baina esan da bezala, bigarren txandan bertan beran gelditu egin zen eguraldiarengatik. Atzokoan joko egin beharko dugu, abuztuaren 2an Getxon jolastu egin zen, beste jardunaldi bat, TKE Ligakoa, eta berriro ere Castro izan genuen protagonista Lamarinena. Aurten oso ondo dabil, ia bandera guztik irabazten eta oso ondo esan dugunez. Zarauztarren txako 5 puntu lortu zituzten, konkretuki 8. postuan kokatu ziren atzokoan, denborak hauek izan ziren, konkretuki bere txandan, lehenengo Pedreña heldu zen, 19 minutu 34 segundurekin, bigarrena Kaiku 19 minutu 42 minuturekin, bigarrena Kaiku 19 minutu 42 segundurekin, hirugarren Urdaibai 19 minutu eta 52 segundurekin, eta Zarauztarrek 19 minutu eta 53 segundurekin, beraz, Zarauztarrek bere txandako laugarrenak eta sailkapen orokorrean 8. postuan gelditu ziren. Sailkapena, TKE Ligako sailkapena horrelaxe dago, lehenengo postuan Castro, bigarren San Pedro, hirugarren Hondarribia, laugarren Orio, 5. Pedreña eta 6. Urdaibai. 7. postuan Zarauztarrek daude, 56 punturekin, eta behek aldean badaukagu Tiran, Meira eta Arkote. Esan da bezala, atzokoan 5 puntu lortu zituzten, eta orain abuztuan lehenik asteburu honetan ez da egongo TKE Liga, Espainiako txapeldeketa jolastu egingo denez, eta datorren asteburuan abuztuaren 15 eta 16 Zarautzen izango dugu TKE Liga, eta horre festa izango dugu baita gure herrian ospatuko denez. Arroneko munduan ondo dijoazte Kike Lopezen mutilak, pixkanaka forma sartzen nahi dira, 5 puntu lortu zituzten asteburu honetan, handikan atzeraka moainan izan genuen puntu honak, 9 puntu lortu zituzten bi egun horietan, eta orain, esan da bezala, aste bat atsedena, eta abuztuaren 15 dena emango beharko dute Zarautzen bere herrian, ilusioz beterik daude Kike Lopezen mutilak, lortzen duten hemen etxean lehenengo urteko bandera.